Intzen beraz, Satan bigarrena. Enia ni honen azkar ikusteko usterik. Nola topatu ahal izan nauzue? Hori etzaizu axola, ez daukat esan beharrik. Euk nahi duana. Hala ere galderatxo bat egin nahi nikek. Zergatik etorri aizona. Oso imprudentea aiz, hori ez duk hitz egin genuen. Oso arrazoi soila da, gure semearen bila etorri naiz. Aita, bera da, aitatxo da! Beraz ulertu behar diat nik egindako eskaintza ez ezten duala eta jatorri zaietarra izen espazioko gerlariekin batzeari uko egiten dioala. Esan izun eta nik hitz bakarra daukat! Atera ni hemendik! Beraz, zeure anaiaren aurka jarriko intzatekela. Hiltzailerik ez dut inoiz anaiatzat hartuko. Pena duk anaiatxo. Bere burua justiziaren jagoletzat daukanarentzat, famili nozioak esan nahi eta balio zerbait izango zuela ustenian. Gainera, burutsuago ustein dudan. Ez didak ba esango burrukatzeko asmoz atorrela eta ni menderatzekotan abilela eurekin lagun bat ekarri dualako bakarrik. Aski dukitzik ez gaituko naberriketara etorri. Baina zertan zabiltza? Zu ere soineko astunenak soinean da entrenatzen? Ikusten, ez zaiz horretan bakarra. Bapatean harinago nauk, harinago eta sendoago batez ere. Sinesteko ere, bere burruka indarra 208 igoduk. Satan kordoatxu, bai gordeta zenuela. Aitor dut obedela bere ondoan burrukatu bere aurka baino. Ze aurpegikera da hori, tresna horrek zenbakik eskagarriak markatzen ditu? Gizajoa, ire kokolotasunak unatzen eta tristatzen nahi. Ea berriz. Beraz ni impresionatzekotan entorrela. Barka decepzioa, baina beste lau etorri bazinate ere, denok batera etzineten nire horpora helduko. Almenak eta muskuluak ez dira nahiko irabazteko burua erabiltzen jakin behar. Arerioaren makalunea topatzen jakin behar da. Nik uste baino tentelago eta ustetsuago aiz. Huts bat eginean, enian espazioko gerlarien kide izaterik proposatu behar, ez aiz duin. Eta eramateko belauniko eskatzen badidak ere ez etza daukak. Beste mundura bidaltzea mereziduk eta hori egingo diat oraintxe! Eskaitza hori azkartasuna, tximista biaduran dabilela dirudi. Ikusi diat gure aurka oldartzen, baina ez zidak kolpea saiesteko astirik eman bizkarretik zetorrela. Sekula ez diat olakorik ikusi. Defentsa hona. Nahiko ondo moldatzen zarete, baina ez ni menperatzeko aina. Oraindik horretarako urteetako entrenamendua falta duzuela uste diat. Baina zuen zoritxarrerako urteak ez ezik orduak eta segunduak ere kontaturik zeudek. Gure azken topaldian baino are indartsuago zegok. Izantzitik heltzeko modua topatu behar dut lehenbailen bestela galduak gara. Tirok ez bururik apurtzen ibili nire makalunean onote dagoen. Alperri duk, ez zeukeat. Beste gauza bat, ez diat nahi ura salbatu zorian egontzareten sentipen ez mundutik joan zaitezten. Jakizue burruka hau irabazita ere aurre egin beharreko espazioko beste bi gerlariak ni baino asko sendoagoak direla. Son Gokuk eta Satan bigarrenak gainditu ahal izango ote dute, bertan jota utzi dituen kikilmen hori ezinezkoa dirudien berri hori entzutean. Menderatu ahal izango ote dute, ez federik ez legerikapeko gerlari gupidagabe hori, neurrigabeko botere grina hutsak eraginda dabilen raditz hori.